Ni hasieran eszeptiko xamarren nintzen olako ekintzakin, ze gero, etxea trasladatzen genuen momentuen enakin nola gestionako genuen situazio hori, baina egile da, oreka bat lortu dala etxeko situazio eta eskolako ekintzakin, ez? 6 hilabeten nire semiek eukidun aldaketa hori ez dakit aurreskola etorri gabe eukiko zuen. Asko baloratzen dut nola zaintzen den estetika tailerretan, batez ere nola erabiltzen diren elementu naturalak, elementu naturalekin ere bai obra artistikoak sortzen direla, ez? Eta hori ere bai umek ikusten dute eta behientzat nire ustez elementu hezitzaile potente bada, ez? Elkartzen du natura, elkartzen du artea eta landu dezakegula sormen hori baloratzeko gauza bada.